nahi gozuenik. Pasadan urtarrilaren 8an, Bilboko kaleak gainezka egin zuten presoen eskubideen errespetua aldarrikatuz. Euskal gizarteak kristolako urratsa eman zuen, Frantziar eta Espainiar estatuei krudelkeria oinarri duen eta sufrimendua besterik ez dakarren espetxe politikaren bukaera eskatuz. Urratsa eman genuen, orain bidea egitea dagokigu. Hilero, herri etxerat elkartea antolatzen dituen azken ostiralen bitartez, estatuak mugiarazten dituen euskal jendartearen presioa antolatu behar dugu. Bide horretan, Durangaldean, urtarriletik hasi ginen eragile ezberdinak gonbidatzen azken ostiraleko elkarretaratzea antolatzeko. Urtarrilean, irakaskuntzako eragile eta norbanakoak parte hartu zuten. Otsailean, osasungintzako profesionalek euskal presoentzako osasun asistentzia duina aldarrikatu zuten. Hile honetan, sindikatuak eta langilegoak gonbidatu dugu, deialdi honetan gurekin bat egiteko. Hemen bildu dira Durangaldeko N, LAB eta ELako kideak azken ostiralerako deialdiarekin bat egiteko. Eurena da hitza. Langileok urratsa eman dugu eta bidea egitera goaz. Euskal jendarteak eta nazioarteko hainbat erakundek 10 aldiz salatu dute krudelkeria oinarri duen eta sufrimendua besterik ez dakarren espertze politika hau. Hala puskatzen dugu Frantziar zein Espainiar estatuek aplikatzen duten sakabanaketa politika. Gaixotasun larria dituzten presoak bahituta mantentzea. Bizitza osoko espetxe zigorra. 3 laurdenak beteta dituzten presoak kartzela mantentzea, isolamendua, bakartzea, aurrez aurreko bizitetan jasan beharreko tratu umilgarria, elkartasunaren kriminalizazioa eta abar. Krudelkeria honi nahikoa da esateko garaia iritsi da. Euskal Herria aro berri baten atarian dagoela sinesten dugu eta lehen premia larrizkoa izan dena orain are gehiago. Gure zenideen zein gure egoeran berehalako aldaketak eragitea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Sakabanaketarekin amaitzea, gaixotasun larriak dituztenen kaleratzea, bizi guztiko kartzela zigorra bertan behera geratzea eta espetxe barruan ematen diren hainbat eskubide urraketarekin bukatzea. Orain arte egin dugun gisara, nekatu gabe eta hala egingo den arte, euskal preso politikoak eta euren zenideen bizitzak inpunitate osoz egunero erruletaz fital eta krudelean ezartzen dituen espetxe politiko horrekin amaitu behar dela aldarrikatzen dugu. Edozein demokraziaren oinarrizko betebeharrak liratekeena baino ez ditugu eskatzen. Justiziazko eta bakezko aro beharko lukeenari arnasa emango dioten neurriak. Alderantzizkoak, egoera honek alegia balizko aro berri bati arnasa ukatzen baitio. Horregatik, euskal langileok ere urratsa eman dugu eta orain bidea egiteko garaia dela aldarrikatzen dugu. Beraz, martxoaren 25an, azken ostirala, gure herriko plazetan egingo diren kontzentrazioetan parte hartzeko deia egiten dugu hemen batu garen sindikatuok.